polita den sortzaile izatea. Bani sortzailea naiz, eta iaz irabazetako diruakin, ez dut arrokeriz esango, baina mira kontxan pisu bat erosikoet 5. txaleta. Baina errealitatea bestelakoa da. 10 saio gehi 5 itzaldi ken autonomo kuota. Ba ez naiz hilabete bukaerara iristen. Sortzaile izateaz gain, enpresaritzaz eta administrazioaz jakin behar baita, eta inork ez daki benetan zer egin behar duten. Sortzailea, ba uste dut, egin behar duzula autonometan alta eman, 0,26an, 0,25an, eta gero ondoren faktura guztiak deklaratu, ibaren ibileko proiekt egin, eta hori guztia egiten duzunean, denbora ematen badizu, ba igual sortu zerbait. Aste honetan, Amagoia Gurrutxaga lanarteako koordinatzailearekin elkartuko gara, sortzaileek dituzten lan baldintzei buruz hitz egiteko. Horrez gain, Hendaiako eta Tolosako bertsoaldiak entzungo ditugu. Adi jarraitu gaurko programa sortzaileen bizimoduan, oro ez baita aurre. Kaixo Hendaiar ta gainerako, ze giro ona den barnerako, bikaina izan nahiko lukeen bertso saio baterako, bertso saio baterako. Bizitzan denok sentitu gara, burbuia baten erako, auskor edo harrerako, denok behar dugu esku epel bat, galduta gaudenerako, galduta gaudenerako. Lanartea, Euskararen langile profesionalen elkartea da. 2019an sortu zen hainbat euskal sortzaileren kezka komunetatik abiatuta. Amagoia Gurrutxaga da lanarteako koordinatzailea. Berarekin elkartu gara, euskal langile sortzaileen lan baldintzei buruz eta bizi dituzten zailtasunei buruz hitz egiteko. Amagoia, kultura, negozio ona da edo txarra? Bueno, ja galdera ordo ingo izut, galderai. Negozio bezala ez dakit planteatzen duen gure elkartean daun jendeak. Bizibidezat bai, behintzat, eta ez da oso erresa, hori argi dago. Eta nola kudeatzen da sortzearen alde, apustu egiten duen jendearen elkartea? Bueno, lehenik eta behin empatiarekin, hain zuzen ere, egoerak asko ez dielako oso xamurrak. Bigarrenik esango nuke jakiminarekin, beste toki batzutan halako egoeratan bizi dienek ze konponbide edo ze gauza asmatu dituzten jakiteko, eta baita ere sektoreko eragile desberdinek ere egoera nola ikusten duten jaso eta kontrastatzeko. Sortzaile izatea idealizatuta dago? Bai, nik uste jendeak pentsatzen dula, primeran bizi dala, bertsolari oro, idazle oro, musikari oro, eta, bueno, primeran bizi dala, ez, baina behintzat duin bizi dadila. Ez dakite entzun duzuen Alex Txikon mendigoizaleak, badu azken urteetan neguan Himalaiako mendiak igotzeko halako green bat, eta etzaizkio beti oso ongi ateratzen. Egun hauetan Annapurnara igotzeko saiakeretan zebilen, baina berriz ere atzera egin behar izan du. Sustraizu Alex Txikon zara. Eta nere azu izango zara bere ama. Nere azuk askotan esan diozu ez joateko, Himalaiara. Sustraizuk normalean, antzabiltzanean, lortu duzula edo ez duzula lortu esateko, beti deitu egiten diozu, lehenbiziko gauza amari deitzen diozu. Oraingotan ez diozu deitu. Baina oraintxe ari zara amaren deia, telefono deia jasotzen. Mundu ontako gailurrik altuenak igon, gure semean muga ez aldago inon, beti gora eta gora gure Alex Txikon,
baina lortu ezean isilik ta txiton. Espero altzenuen zuk nere deiaino, baina isilik hobe nagoizketan baino. Ez bainaiz ailegatu Anapurnaraino, lasai oraintxe noa Amapurgaraino. Zure berba jokoak beti ainatsegin, baina negua heltzean zu ez zaude berdin. Ikusia izateko 11 alegin, umetan ez alnizun aski kasu egin. Kasu egin zenidan ene ama ezen, berandu jakin nula mundu zarrau zer zen. Baina kontu honekin zentzatu gaitezen, etxean nagonean ez didazu deitzen. Aski ezaguna zaitut umetatik jada, mendia bihurtu da gure arteko traba, baina telebistetan non nahiari zara, ta gustatzen zait zure famaren islada. Gertaliteke fama bihurtzea resi, naiz gure artekoak hori ez merezi. Pentsatu ote duzu gabeziz gabezi, ni mendira noala zugandik iesi. Beraz orain guztiak dauka trauma traza, zu astearena etzen izan lan erraza, ta gainera iesi zoaz zeure kasa, ustazu arnesa ta hartzazu arnasa. Astero joaten naiz psikologora, Edipo komplejua sendatuz gustora, noiz baitiritsiko naiz Everesten gora, eta goian nere zai ama egongo da. Beno mirari, entrenatu ITV-en ridikulorik ez egiteko. 1, 2 eta 3. Ez dakit zuei gertatzen zaizuen, baina nei azterketa, errebisio edo ikuskapen hitzek askotan halako urduritasun bat sortzen didate gorputzean. Aitor, gaur IAT edo ibilgailuen ikuskapen teknikoa egiteko hitzordua daukazu ITV-a, alegia. Ustez dena ondo dago, egunero kotxearekin zabiltza eta arazorik ez dena kontrolpean, baina betikoa. Hasi zaizkizu xomorroak buruan eta sabelean. Jarri zara 2. hilaran eta etorri zaizu leiho ondora jone teknikoa.
Kotxea behar da ondo ta txukun mantendu, ai kotxen zainketan zenbat mandamendu. Pasako du edo ez ezin dudak kendu, baina zure aurpegiak ez esaten du, baina zure aurpegiak ez esaten du. Beti egiten diot kotxeari kasu, tailerreko faktura guanteran daukazu, aurpegia ere ondo nekarren nikaizu, baina hori ere zuk aldatu didazu, baina hori ere zuk aldatu didazu. Jokoak ez dira zure enbarazu, klaro bertsolaria izango zarazu. Aurretatzeari egin behar kasu, maleteroan bafle bat zergatik daukazu, maleteroan bafle bat zergatik daukazu. Edo zer galdetzera, zeran ez ausartzen erantzuna etxetik, ekarri behar zen, hor bafle bat zergatik etzera ohartzen, ba bigarren baflea etzelako sartzen, ba bigarren baflea etzelako sartzen. Nik galdera botata zeuk erantzunatik, sagardotegietan maiz kupeletatik. Ta bertxotan luzaro entzun da daukat nik, kotxeak pasako du, baina zuk ez dakit, kotxeak pasako du, baina zuk ez dakit. Ustez ITV zen, ai inuzentea, etorri zait doktora hain lepatentea, babeitu lau aletak argi desentea, nik pazientzia daukat intermitentea, nik pazientzia daukat intermitentea. Amagoia, zer da lanartea? Bueno, lanartea da sortzaile veterano batzuk, beraien lan eta bizi baldintzen makurraz jabetuta sortu zuten elkarte bat. Pixka bat, euskeraz eta euskeratik sortzen edo interpretatzen duten pertsonek, beraien lan eta bizi baldintzak hobetzeko urratsak emateko. Eta zein da lanarteanen lanildoa edo zertan aritzen zarete zuek? Bai, aritzen gara hainbat lanildotan. Guk buruan ditugu jendaurrean aritzen diran artistak eta baita ere sortzaile direnak. Saiatzen gara beraien arazo komunak detektatzen lehenik eta behin eta arazoientzako konponbideak proposatzen. Bestetik nahi dugu gizartearen aurrean kolektibo honen egoera argi utzi eta gero daukagu baita ere egoera hontan erantzukizun zuzena eta baita ere eskumen zuzena duten erakundeak interpelatu eta elkarlanaren bitartez konponbidea proposatu. 2024an badirudia ahaztuta ditugula pandemiako kontuak, baina hor argi geratu zen kolektiboaren, sortzaile eta interpreten kolektiboaren zaurgarritasuna. Oso ondo etorri zitzaigun, oso agerian geratu zen. Baina, zoritxarrez zeuk esan dezun bezala, zeitu nahaztu dugu. Eta orduan, garai hortan, hainbeste gauza esan zian, bakizu, oso poetiko jarri zian danak eta jarri ginen danak, gure arimaren elikadura eta ez dakize esan kulturgileen lana,
baina pandemia aurretiko egoerara bueltatu dira. Eta sortzaile batek edo interprete batek egiten duen lan horretan hortaz bakarrik bizi liteke? Gutxi batzuk bai, baina gutxi batzuk. Hor da arazoan ere ustez baitaren, eta da gutxi batzuk horiek botatzen dira lehen lerrora, eta ematen du danak horrela aldutela, eta horrekin tapatzen da atzean daun zientoka langileren edo sortzaile eta interpreteren egunerokoa. Ez dana inolaz ere hola. Asko eta asko nahiko lukete, hortatik bizi, baino ezin dutenez, beste lanbide bat hartu behar dute. Hala eta guztiz ere, naiz da esan dedan bezala hasieran, badaudela batzuk hortaz bizitza lortzen dutenak, horien lan eta bizi baldintzetaz ere luze hitz egin genezake. 2012an sortu zen Harrera elkartea, bai preso hoiei eta bai erbestean egondakoei babesa eta laguntza emateko. Amets zu deserrian urte asko pasatutakoa zara eta Alaia zu kartzelan pasatu dituzu urte asko, denbora askoan babesa handia sentitu duzue, zuen txoko edo leku horretan, eta denbora askoan amestu duzue etxean eta aske izatearekin. Orain etxean eta aske zaudete, baina zer behar duzue, zer laguntza behar duzue zuen amets hori erabat egia eta osoa bihurtzeko? Herritik urrun urteak joan dira 37. Azkenerako itzuli gara diskretu eta narrazti. Hemen segiro aurkitu dugun lengo ta oraingo sarraski. Aske garela diogu baina esatea ez da aski. Gogoratzen naiz ziega barruko gauta egun ilunekin. Bizi nituen ta bizi gabe utzitako uneekin. Orain zer egin zer antolatu agendako egunekin. Itolarria sartzen zaineri hainbeste askatasunekin. Iraultza haundi eta gorriek zituzten 11 izen. Denbora joan da konturatzen naiz zerria zegola gizen. Ez da erresa toki bat galdu duzun lekuan bizitzen. Zure ametsen ondakinekin zorion bat eraikitzen. Ta ondakinak ondakin dira berdin kartzela zein sasi. Lehen dena zen lelo egonkor, ozen nabarmen garrasi. Orain ikasi behar da berriz, edo igual desikasi. Berriz borroka egin nahi nuke, baina ez dakit nondik hasi. Ta nik begia nun behar nuken asianago usaintzen. Familioso bat nik iraunezan lanean ibili baitzen. Geure gastuak, geure beharrak beren larrutik ordaintzen. Orain lehenengo lana daukagu geure etxekoak zaintzen. Nahiko lan dugu
eten zen nexo ura pixka bat suspertzen. Eta alere aurreko eskemak eskutan zaizkigu lertzen. Kosta egiten zait sentimenduak ta helburuak agertzen. Denek lagundu nahi gintuzkete, ta inork ez gaitu ulertzen. Eta hemen, aldarrikatzen dut, independentzia. Ba ez du asko iraun. Ez dakit zuek gogoan duzuen orain dela urtebete hemen jarri nizuen gai bat? Euskal Herriaren independentzian hitzetatik ekintzetara pasatzea erabaki zenutela, horixe zion gaiak, eta ekintzetara pasatzeko erabaki zenuten faisanu artea konkistatzea eta bertan deklaratzea Euskal Herriaren independentzia. Orain dela urtebete hori egin zenuten, zuek biek, ikurrina jarri zenuten, komunikatu bat ere zabaldu zenuten, Euskal Herria independente zela faisanu artean, bai Euskal Herrian, bai nazio artean, komunikatu bat zabaldu zenuten oso serio. Kontua da urtebete pasatu dela, eta oraindik segitzen duzutela, bakarrik. Inorrez da agertu ez zuek desalojatzera, ez da zuekin bat egitera ere. Bakarrik jarritzen duzue. Ikurrina ta armak, ta itxi ateak, bianketan lotuak geneuzkan kateak, baina diost barruko ahots nazkanteak, agian ez garela hain importanteak, larai, lararai, lararai, hain importantea. Bageneukan gogoa, ametsa antxia, okupatzeari eman bere garrantzia, baina bikote hau da bazterrera utzia, oso aspergarria da independentzia. Larai, rarai, rarai, independentzia. Falta zaigu borroka, falta pasioa. Txoriak dute hemen soilik akzioa. Ta kidean ganako amorrazioa. Hau da republikako lehen estizioa. Larai, lararai, lararai, lehen estizioa. Bat eta bat garagu, berdinketa empate. Ez dago gatazkarik, humorez aldarte. Herri bat indartzen da, gerra bat bitarte, goazen irundarrekin nerea jotake. Larai, rarai, rarai, nerea jotake. Irundar jatorrasko ez dabil gaur arte. Pentsa bion artean 11 gerrate. Nik nuke haiekin hartu nahiko parte. Guk baino askoz arma gehiago dauzkate. Larai, lararai, lararai, gehiago dauzkate. Beraz ez duzu sartu guraiekin gudan. Badani hasiko naiz gerran sartu guran.
Macron ere hortxe dago, gertu mugan, komunetan omen da, baina ez komunan. Larai, baina ez komunan. Ados asbedi gerra irla barrenean, elkar irenstekotan txarrenean, eta hilko bagina guztiz azkenean, egin bi monolito gure izenean. Lararai, gure izenean. Oroit zaitezte gutaz, ai edo zer gerta. Begira hirugarren bat hor dator eta Urkullun traza dauka tristeako peta, hemen pasatu nahi du bere erretreta. Larai, bere erretreta. Eta Magoia, sortzaile batek ze zama administratibo ditu? Bueno, asko. Esango genuke, sortzaile bat hortik bizi nahi dunak, gaur egun demagun autonomoa dela, behin behar ditu, hainbat erakundeetan altak eman behar ditu, kuotak pagatu behar ditu, eta gero izan behar du izugarrizko aditua bateko eta besteko ogasunetan, eta zergaren goraberetan, eta beste. Horrez gain, Euskal Sortzaileak bi administrazio desberdinetan daude banatuta, Frantziakoa eta Espainiakoa, eta hor alde handiak daude batetik bestera? Bueno, bi estatutan zatituta, eta estatuetako batean gainare daude beste azpi administrazio batzuk. Eta dira Jaurlaritza, Nafarroako gobernua, gehi 4 ogasun. Desberdina da, bai, artistari legez eta aitortzen zaion estatusa diferentea da Espainiko estatuan eta Frantziakoan. Oantxe urrian aukideu euskal artistaren lehen mintegia Oiartzunen, eta hor, hain zuzen ere horretik entxe, antolatu genuen mahai inguru bat, artisten estatusa nolakoa den Frantziako estatuan iparraldeko artisten bitartez. Eta hor, kontuatu ginean, sumatzen genuen landez aurretik, baina hor, erabat kontuatu ginean, oso idealizatuta dagoela hegoaldetik intermitentzia sistema eta beste. Espainian artisten estatutua osatzen ari dira, bertsolariei buruz zerbait esaten da? Gu dakigula ez. Eta are kezkagarriagoa iruditzen zaidana pertsonalki, batzuk gure kulturgintzan erantzukizun zuzena duten batzuk ez dira kontuaturik. Alegia, Espainiko artisten legea, bere izenak esaten duen bezala, Espainiko kultur sistemari erantzuten jo. Hau da, espainolez egiten denari. Eta euskal artistek estatutu bat eduki beharko lukete, genuke? Bai, noski, ointxe esaten nahi geha, Espainiak badu berea, Frantziak ere badu berea, hegemonikoak diren kultur komunidadeek badute berea, eta gu gauden egoeran egonda uko inberdile horrei, gu justu kontrako uste dugu. Baina, noski, behar duguna da gure egoera zehatzaren araberakoa. Badirudi, ondo gaudela. Ba ez gaude ondo. Euskerazko kultur proposamenak gero eta galduago daude. Anabasa total hontan, nun toki guztietatik dago zaparrada bat, abitu hau, euskarazkoak gero eta galduagoa daude, eta guk uste dugu toki egin behar zaiela, hasita EITB-tik,
eta gero, geroz eta gure esparru komunikatiboa indartu, hor toki bat ziurtatu euskarazko kultur proposamenei. Kaixo ametsa espaldiko, hemen Josu Martinez, Bizkarsoro filmaren zuzendaria, eskatu didate zuri gai bat emateko, eta hauxe pentsatu dut. Bakizu eskoletan aurrei ematen zitzaiela, euskaraz hitz egiten zuten aurrei objektu bat zigor bezala ez. Batzuetan busoina, beste batzuetan eraztun bat, eta beste batzuetan, iparraldean adibidez, antia. Horixe, jarri nahi nizuke gai bezala. Antia. Ikasletxoek dozena bat hitz ta irakasleak zerra, eta mingainak ebakitzea pentsa nolako plazerra. Eraztuntxo bat eskurik esku, psikologia okerra, edo antia simbologisa krudela bezain ankerra, horra frantsesen ta espainolen edukazio ederra. Zorionean ikastolak behin zabaldu zuen atea, nere aitamen erabakia ni bertara joatea. Han jakin mina jaso nuenik, naiz ezten jakitatea. Ta hause dakit izan eraztun antia edo katea, munduko zigorre derrena zait euskalduna izatea. Santaeskean ibiliko dira Euskal Herriko txoko desberdinetan otsailaren 3 eta 4. Makilak eskutan hartu eta bertsolariak etxez etxe hariko dira kopletan. Zuen inguruan saiorik baden jakiteko, sartu irubebikoitza.bertsozale.eus atariko agenda atalean. Julio, 3 gazte bat zaitugu. Galtzaundi Euskara taldearekin batera, elkarlanean aritu den gazte bat. Galtzaundik martxan jarri du gure hitzak izeneko ekimen bat, Tolosaldeko semaforo kaxetan esaldi esanguratsuak pintatzen ari dira herrietako gazteekin. Julio, zuk ere parte hartu duzu noski eta 3 zeinen esaldia eta Oianarena, nola ez. Erabat maiteminduta zaude Oianarekin eta uste duzu esaldi honek emango dizula Oianaren gana joan eta pausoa emateko aukera. Lehenik eta behin argazkia bidali diozu Oianari, WhatsAppez, atzean agertzen dena. Eta elkarrekin ikustera joateko ere geratu zarete. Oianari ere ilusio handi egin baitio. Elkarrekin semaforo kaxari begira zaudete, holaxe. Eta halaxe esan diozu Julio Oianari, nik ere izan nahi nuke zure Espainien lekuko. Argazkia tazita mezu baten tori, iruditu zitzaidan polit eta ongi, zure ondoan jarri ta ikusi hori, transmisio ez dadin gaur bertan erori, igual beharko ditut mende bat edo bi, igual beharko ditut mende bat edo bi.
Uste nun hau etzela sekula emango, nigana etzinela sekula joango. Ez dakit aldudan hemengo ta hango, baina esaldi hori oso ongi dago. Ai, zuain gertu izan da, nervioso nago. Ai, zuain gertu izan da, nervioso nago. Ikusten da margotzen, jarri da bihotza, ta orain naiz sentitu masailetan lotxa. Esaldia zuretzat aintzen aproposa, gelditu edo jarraitu agindua osa. Ze esan nahi duna da semaforo roxa, ze esan nahi duna da semaforo roxa. Ze poesia duzun, ta ze umoreño, zugatik joan ninteke ni ilargiraino. Naizta egingo zaion askori estraño, bai tortuko dizut orain zein antaino, zu hobea zarela Lujanbio baino. Zu hobea zarela Lujanbio baino. Heltzeko falta zaizkit beste 600 plaza, baina heldu niteke horran ere kaxa. Eskertzen da margotu izanazuk kaxa, zuri esker luzatu baitzait ja arnasa, lekukoa bezala hartu eta pasa, lekukoa bezala hartu eta pasa. Berrize poesia, puntu baten salbu, baina enazazula deabruai saldu. Ze ez dut entenditzen zentzurik ba aldu, esan zaidazu garbi ez hitzetan galdu. Zera nahi altzenuke nerekin afaldu. Zera nahi altzenuke nerekin afaldu. Zera, zuk badakizu bilintxi zergatik esan zioten jai? Ez. Talasai bizi zara? Guain arte bai. Guain, nizat izan zeia zuzalantza hoi. Guain noiz esan zion, nori, nola, guain jakin nahi, Loiolan, baina zergatik ezakigu. Jode, mirari, hau ez deitzen. Hendaiako festak badatoz, eta bere danborra da eta guzti, eta Hendaiako festak badatoz San Sebastianak ere bai, baituzte beraien antzekotasunak. Eta San Sebastianek lotura zuzen haute Bilintx bertsolariarekin. Ez dakienarentzat, Bilintx Donostiarra zen, eta San Sebastian egunean sartu zitzaion bere etxera bomba, hortik hilabete batzuetara zauri hoien erruz hilko zen bomba hura San Sebastian egunez sartu zitzaion. Zu nahi Bilintx izango zara. Eta zure bertsoei esker badakigu Loiolako erromeria batean, neska gazte bati ezkontzeko eskatu zeniola, eta ez esan zizula. Kontua da, ez dakigula zergatik esan zizun ezetz. Atzeko hauek, banaka-banaka izango dira Loiolako neska gazte hura, eta denek erantzungo dizute ezetz, baina esango dizute zergatik, ez zuten zurekin ezkondu nahi. Kontua da unai zu Bilintx zarela, eta zuk baduzula doaia, zu maitasunaren poeta handia zara, eta baduzu doaia ezezko hoiei buelta bat emateko. Naizta askotan txunditu nauzun, zure hitzez eta artez,
ta Loiolara dantzara etorri, naizen aspaldiko partez. Balego eta balitz, barkatu baina bilintx, ezin bizi elkar maitez. Etxean ez dut bombarikan nahi San Sebastian egun batez. Etxean ez dut bombarikan nahi San Sebastian egun batez. Bombagabeko amodioa ezote da ba arraro, erromeria hortaz aldira, hainbeste urte igaro. Orduan zen ederra pasa diote zerra, triste bizi naiz akabo. Triste bizi naiz baina dirudi zu zaudela tristeago. Triste bizi naiz baina dirudi zu zaudela tristeago. Naizta merezi duzun, hainbeste maitasun, dantzarako ez duzu nahikoa gaitasun, ezetz esango dizut, ta jai erantzun. Zure galtzaile aura galdu ez dezazun. Berezkoa baita aukat, ni galtzaile zena, oraindik oroitzen dut, han pasatu zena. Biztan da esperantxetan, zartu da zaudena, indalezio jarriko aldiozu izena. Zaldi zuri bat etzela kapaz, karro bat karreatzeko, ta paiz bat hipotajeanak lapurreta salatzeko. Behin batian Loiolan ulala, poesigoiko klaseko, ta ni hoien ondoan bizi naiz diskreto triste antzeko. Nik ezetz esan izun zuk neri berso eder batzuk jartzeko. Nik ezetz esan izun zuk neri berso eder batzuk jartzeko. Ta jartzen hasi, ta baita jarri, ere sorta bat galanki, baina orduan nola genuen gure lotura ebaki. Nire sortaskoren izena hor, aipatu indalezio bati, maitalea edo polizia den beharko dut erabaki. Nire buruaz nik baino askoz gehiago berak baitaki. Nire buruaz nik baino askoz gehiago berak baitaki. Erromerian etorri zinen, zure keinu ta maitasun, mutilaguna neukan ondoan ta aiama zestuasun. Unean ezetz erantzun izun, begiekin bai erantzun. Dagoeneko negarrez zeunden eta etzen idan entzun. Dagoeneko negarrez zeunden eta etzen idan entzun.
Hori horrela gertatu zenik zinez enuela uste. Nik kalabazak hartu nituen Zubaieskoaren eske. Hau tragedia guk ezin dugu gehiago maite hainbeste. Bombaleiotik sartu baino lehenengo dut buruaz beste. Bombaleiotik sartu baino lehen egingo dut buruaz beste. Amagoia, lanartean murgilduta zaude, baina egunkariako kazetaria, berriako kazetaria izan zara, tokatu izan zaizu bertso kronikarik idaztea. Nolako lana da hori? Niretzat pertsonalki ederra. Asko disfrutatu izan dut, bertsolaritza gustatzaitelako, eta kronikak egitea idaztea ere asko gustatzaitelako. Orduan, bai, da kontua da, beste dozein tokita juten naizenen ere kronika idatzi behar dudanean beti pentsatzen, belarriak, begiak eta burua iriki. Entzun ondo, jendeak zateun, komunetan, barran, pasillo arten, noiz isiltzen dian, noiz ez, aparte bertsoak tarteka, zeak oin batzuk eta kopiatzen ditun daula, baina bai, beti disfrutatu eta asko. Ze da lapiko handi bat bezala. Eta lapiko handi hortan burruntzalian egitea gustatzen zitzaiten. Eta baduzu kronika idazten edo saio edo momentu bereziren bat gogoan? Maialenek txapela lehen aldiz irabazizunekoa. Momentu historiko bat izan zen, ne ustez kolektiboki, baina pertsonalki ere bainetzako izugarrizko. Orduan hor da, bakizu ez, kazetari zeanen eta kronika idaztezunen, noaino, neure subjetibidadio, nire zera, ez? Ondo demugak, ez? Baina, izugarria izan zen. Hitzetik hortzeran, gonbidatuei beti bertsoaldi kutxun bat eskatzen dizuegu, zein da zurea? Gogoratzen dut, eta ez naiz bate originala izango, saio bat, bereziki, 36ko gerrak guganaino utzi duen eta usten ari den arrastoa beti nire obsesiotako bat izan dalako, Jesus Mari Irazuk bere gerrako zauriei begira kantatu zituen bertso haiek. Neon Belodromon, nire gurasokin da nire bikotekidearekin, eta ustet danok neharrin gendula. Eta badakit bertsolaritzari txarrerako esate zaion kontu hori ez, emozio gehiegi edo unkit. Nik maite dut unkitzea eta emozionatzea eta egun hura sekula ez dut ahaztuko. Zu gaztetan eraman zintuzten gerrara. Gaur zahartuta, gerrako zeure zauriei begira zaude. Goitik agindua eman, fusila eskutan hartu, gerraren gogortasuna, txikitatikan probatu, frenteko lehen lerroa, ederki nuen gozatu, etxaia ala laguna, aurrekoa tirokatu, mendian gora eta bera, anezin gendun nekatu, orain begiak malkotan, ta ezin dira lehortu, nere zauriei begira, begiak zaizkit lausotu, zauriak ez dira itxi, ta gerra ez da bukatu.
Tensioan kontra, aberkideare itira, nor murgildu nindueni, hainbesteko sarraskira. Orain urreratua naiz, jubilazio ez dira. Oraindik gogoan daukat, orduko gauen dizdira. Alare barru-barruan, biharko egunan desira. Begiak itxita goxo, etorkizunai begira. Nere zauriak badakit, lurpean itxiko dira. Ojala herriarenak, anitxiko ez palira. Lehen ere aipatu dugu korrika badatorrela, hain zuzen ere Irundik hasi eta Baionaraino martxoaren 14an bertan hasiko da Irundik eta martxoaren 14an bertan arratsaldeko 5 eta 20 aldera iritsiko da Hendaiara. Zuek biak hemen ingurukoak zaretenez, pentsatu zenuten Irunen hasi korrika eta Hendaiaraino edo Urruñaraino dena delakoa zuzenean egingo zenutela korrika. Kontua da gauza bat etzen utela kalkulatuta da, Hendaiatik Hondarrabira doala, gero berriz Irundik Hondarrabira doala, gero Hondarrabitik berriz Irunera, eta gero sartzen dela Hendaiara 36. kilometroan. Hasi zarete korrika, zuen intentzio guztiz, baina pixkat luze iten hasi zaizue. Ustez eta neukalanik kriston sasoia, Irundik Hendaiara 2 metro doidoia, ze korrika logika zein da arrazoia, 2 metro egiteko haze maratoia, 2 metro egiteko haze maratoia. Ola gelditu baietz lehen baino argalago, ni iaia erori naiz eta zerraldo, Hondarribira heldu gara eta klaro, itxasontzi hartzeko desiatzen nago, itxasontzi hartzeko desiatzen nago. Euskal mentalitate zarren erentzia, simplea komplikatu ze diferentzia, laberinto batean gaude irentzia, holaxe dago urrun independentzia, holaxe dago urrun independentzia. Hondarribi atzean utzi duguta, ai, berriz Irunen barna ni ez noa lasai, Beobiara heldu gara bertan jarrai, ta handaude Urkullu nerea ta Unai, ta handaude Urkullu nerea ta Unai. Ta Urkulluk Unai eman dio musu, eta nereak zion ez hau dugu pausu, Hendaia herri ederra da oso sustrai aizu, eta Urruñaraino joango zarazu, eta Urruñaraino joango zarazu. Naizta aujeta asko utzi aurtengo uztak, ta entzun beharko ditudan askoren purrustak,
urruñaraino doaz nere hankapuskak. Baionara heltzeko 10 egun dauzkat. Baionara heltzeko 10 egun dauzkat. Aimar Karrika. Nik izan nuen bertso erakasle bezala, eta beti alizen guri erakasten, eta egiten ginten jokoak bertsoekin, eta beti bertsolarien munduan informazioa initz biltzen ginten bere esker, eta ikatz batut bertso zaila ez dela bestela ere. Katxin Madariaga. Biltzen da txapelketa tanta. Ez dakit, da itzona. Nik ere eukanan irakasez, eta gero ere beti gale egiten zigun bertso saioetara joatea, eta entzat itxuraz bai. Aroa, Peru eta Irati. Zerbait kontatzen dutenean bertsoekin erlazionatzea? Nik uste denara, urbilen dekotena denara. Eta gero barnetek tanta lan ez tanta guztenak bai dauz. Nera arreba. Felix, irazuztagarrena. Eta Mikel Artola. Hombre, eta nik ni baino gehiago okazioen. Denbora librean, jenteak egiten dauenean, beste edozo gaz eguk, igual, gauz YouTubeen edo bertza.eusen entzuten bertzak aldogun nik gitzinez aldaten danatan eta nara bai. Nik badut Durangon lehen gursu bat, lehen bertxoetan ibiltzen zena, bertxolaritzen eta ibila den eta saio asko da jutealako. Eta saiotan parte hartzeko antolatzen horri biltza beti. Laineza liburua, Ez gatoz paparistik podcasta, Lanarteanek badu buruan edo aurten 2024an zerbait esku artean? Bueno, pasatu berri dan Durangoko azokan ja eraman deu bigarren liburu bat, profesionalak izan ginen urtea. Eta gure ikusleren batek Lanartearekin harremanetan jarri nahi badu, nora jo dezake? Lanartea, abildua lanartea.eus, posta elektronikoz idatzi dezake, edo bestela lanartea.eus webgunera sartu eta horre badu sarbidea. Eskerrik asko Amagoia tarte goxo honengatik eta laster arte. Zuei eskerrak eta nahi dezuen arte. Mil esker eta agur ta honekin akabo, baina izango dira aukera gehiago. Ez gelditu atarian segi barrurago, gure atea beti irekita dago.